Ongi etorri Urretxuko udaletxeko atari honetara. Gaurkoan, aurkezpen handirik behar ez duen jende bat daukete nire bi albotara. Alde batetik Gotzon Aranburu, bertakoa da, Zumarrakoa da, baina Urretxu Zumarragan, asko ibilitako kazetari todoterreno, horrela bate bataia duzun, aurkezpen bat ere egin genuen prentxari begira, eta berak hemen pareta hauetan ikuste dituzuen kartel bilduma hau zati bat berea da, guztiak dia berea, baina beste zati bat ez dugu tokirik topatu denak jartzeko, pena izan da. Konturatuko zinaten, gaia munduko gatazkei buruzko jardunaldiak antolatu ditugula, 3 egun hauetan eta datorren astean zehar ere egongo dira bai paretetan jarrita kartelak, baina baita ere gaurko honetan oso interesante iruditu zaigu beraiek aurkezpen bat egitea zer daukaten eskuartean eta munduko gatazka eta Euskal Herriko gatazka munduko gatazken artean horrela kontsideratzen dugulako iruditu zaigu beharrezkoa zela hemen aurkezpen bat egitea. Eta horretarako herritarrekin egiteko aukera baldin daukagu, are eta hobekiago. Gatazkei buruz hitz egiten dugunean, normalen hitz egiten dugu iraganari buruz, iraganan zer pasatu da, normalean historioko liburutan irakurtzen dugu eskoletan, ikusi dut eskolatikan jende asko etorri zatela, lizeotikan, idoiak inbetxatzen dut, bestela etorri zate, bale. Ikasten da historiaren zati bat, baina beste zati handi bat ikasi behar izaten dugu kalean, egunkarietan, eta gaurkoan aukeraukiko dugu gainera ikusteko argazki bidez eta kartel bidez. Eta horri ditzen zaio fotoperiodismoa. Normalean, relato ez ofizialak ikusteko eta hausnartzeko aukera ematen digun kazetaritza tipologia bada. Oso jende gutxik egiten duna, normalean bezalako kazetaritza daukagulako, eta nahi izan diogu horri toki bat egitea udaletxe honetan, Urretxun bertan. Gatazka zergatikan, iruditzen zaigulako gatazkak oraindik bizirik jarraitzen duela, Euskal Herrian bizirik jarraitzen duen gatazka bat daukagu, beste formato batetan dituko diogu, baina gatazka existitzen da, ez oso urrutikoa eta gertukoa ere bai, kartel hauek begiratuta, kontuatuko zate asko, 2012ko kartela ditugula, eta hor, garbi ikusten da gatazkaren zati bat. Bestalde batetik, hori Gotzonek berak baita esplikatuko dugu. Nik Sarreatxoa baina ez detiko, Andoni Berriotxoa, Lugaki, azkeneko 2010 geroztik, munduan zehar dabiena argazki kamara hartuta, gatazka non, harik eta argazkirik esanguratsuenak topatzen, munduko prentsa internazionaleko toki askotan bere argazkiak sarituak izan dira, eta horren inguruan, uste oso importante izango dela, interesantea berak esplikatzea, zergatikan juten da gatazka leku hauetara, Siriara edo Palestina, Palestina hondetzea, Egipton, Sahara okupatuan, Iraken, Libia, horri inguru guzti horretan, eta berak gehiago kontatuko dugu. Eta oso interesante izango da, guretzako oso zaila izaten da ulertzeko gatazka horiek, urrutikoa diren gatazka horiek. Prentxan irakurrita beti modu batetara ikusten ditugulako, baina hemen aukerokiko dugu zuzenean Andoni galdetzeko. Gaur, tutxiak eta zeak beresteko, eta notikan etortzen dira kontu guzti hauek. Eta nik berei pasatuko dietitza. Bihar eukiko dugu, ziklari jarraipena emateko bihar Ander Guillenea eukiko dugu gurekin. Ander Guilleneak baita ere bera donostiarra da, eta berak egin ditu baita ere prestatu digu material bat gatazka buruzkoa, baina baita ere argazki erabili du, eta argazki oso esanguratsuekin egingo duna da taldeak antolatu ditugu goizetikan, ostia goizetikan, eskoletatik bera zuzena esplikatuko dulako gatazkaren beste ikuspegi bat. Orduan, unitzegu, ziklo guzti honekin hasiera bat emango diogu gatazka kontzeptua ulertzeko, beste modu batera ulertzeko eta elkarrizketa sortzeko, baitaren nahi dugu hausnarketa sortzea, zergatikan gatazkak sortzen diren eta nola gestionatzen ditugun gatazka horiek, eta gero ze ikuspegi ematen zaion prentsa ofizialean baita ere askotan, horren inguruko hausnarketa sortzen nahi dugu,
Eta batez ere gertutasunetik, bai Andonikin eta bai Gotzon hemen edukita berei galdetzea, ez? Galdetuta ikustea benetan hauen atzean, arraketa kartela hauen atzean, zer dagoen, bai? Orduan, bueno, zuei pasatuko dizuet hitza. Eskerrik asko etortzeagatik. Gero tarte bat edukiko dugu galderak egiteko eta... Oian edakela ezabarri bat, eta dena esplikatzen du, hainundu esplikatzen du, horrekoak atzen da, ze esan gutxi daukala, osea, hasi bartzak, bideoa jarri eta oskar. Ibartzen da esan dako laburtu eta zeu asko okerra bat gaina. Bueno, nik azteko esan barri gana da, ziklotan benetan importanteak Andoni eta Ander direla, bai, gaztaria bekia, bueno, kilometro asko egin dituzte, kilometro esan sentido metaforiko baten, toki eskotan egon dira, gauza asko ikusi dituzte, oso ondo kontatu dituzte, oianak esan ez du gauza bat, hanbeste gauza artean gauza bat pastu zain, eta da, adibidez, Andonik sari importanteak irabazi ditula dagoeneko, eta sarian importantzia da, neurtzen dutela lanaren kalitatea lan on askoren artean, eta horien artean, Kris Jorroz eta beak gotu espiritu ditu, sari batzuk irabazitu, eta Anderreke rekorri handia dauka, gauza asko erakutsi ditu eta oso ondo erakutsi ditu. Nerea oso beste maila batekoa da, azteko ez da nire lana izan da bakarrik, gauza hauek biltzea, kartela biltzea, ez da, duela marrat urtea seguntzen, kartela biltzen, da guzti izan zen, Lazkaon ezautuko zuen, artxibo importante dago, Beneditinen artxibo dago, han dago transizio garetik gaurdaneko materiala, direla panfletoak, aldizkariak eta kartelak. Han daude 35.000 kartel, da Euskal Herriko bildumaik handiena, zeu asko Estatu Espainiarreko handiena eta Europako onenetako bat. Nik ikusi nuen zertzen bilduma hori eta bertan animatu ninduten, zatitza hasten zuen liburun kartela biltzen, da hemen denon dakigun bezala kartela etengabe sortzen dago zaba da, Euskal Herria horretan berezik aberatsa da, zeu asko ez dago Europan toki bat beste kartel sortzen dena kartel politikoa, soziala, kulturala, kirol mundukoa. Ni horietako kartelak biltzen jo naiz eta lagun asko ditut Euskal Herria osoan, eta horiek kartelak batzen dizkiate, bi herrietan bai, eta esan dezaket, bai ezkerra abertzaleak, bai PSOEk, bai batzok egin kartelak batzen dizkiate, bai izquierda unidakoa, jendeak ulertzen duelako kartelak, gaur egun igual mezu politiko zuzena dute, denporarekin bihurtzen dira nolabait ondare kultura deitzea, asko izango da baina, nolabait guri historiaren isla badirela kartelak, ez da, eguste dute era grafiko baten herri honetan gertatzen dira gauza asko, eta herritetik kanpore bai, ez da, kartelak eginak esan bezala Euskal Herrikoa dira, baina badaude eta kartelak Irlandako iparraldekoak, Irlandako iparraldean eta gizue gatazka gogorra bizi zen dutela, eta hemen baino hobeto eta batez ere azkarrago konpondu dara dirudi, hemen goz baita bukatu, eta Saharan eraztoa daude, Palestina zer esanik ez, Palestinan ebai, Ego Amerikan ebai, eta hemen 51 kartel daude, eta nola baita hori guztien laburpen txiki bat, eta nik uste badala bere interesak, eta behar bada. Denpoan pasoarekin gauzak hartzen dira, hasten dira pixu hartzen da beste interes bat hartzen, eta batez ere oso gazteak zaren ontzat izango da behar bada guretzako baino deskubrimentu gehiago arlo batean. Eta nik hortik aurrera zaten gutxi daukat eta utziko diot jefeari, Andoni. Ni bain kanpon bizi naiz eta pixka bat pentsatzen nahi nintzen nola justo toki honetara, toki honetan apuntatu nintzen orain dela 12 bat urte, 13 izango dieia seitun kurtso batera, hemen argazkilaritza kurtso bat egin zon Gorka Salmeronek, eta guatzen naiz izan ziatela, kulturetxea junitzen apuntatzeko izan ziaten ez, miren momentu honetan da, udaletxea junen momentu honetako, hasi que harrapatzen badezu, gaina momentu honetan nago, eta da, zehose esan beharra daukatena. Nire
Andereño izan dien 3 pertsona. Eta hemen jarrita, argi hortik sartzen da, eta 3 pertsona horiek argizuta da ere. Batek betaurrekok eta dena jarritu, da Linete, Itaskun eta Blanka da ere. Eta zehose da hola, orduan, hori esan beharra neuken argazkileari nahi, eta beti argin bila edo argin eta askoten ikusi noko nauze horrela enkuadratzen nahi naiz. Eta, bueno, behin esan da ilusio egite ditela, erakutsiko dut lehenbizi 8-10 minutuko multimedia bat egin dut. Multimedia, bideoak eta argazkiek erabili ditut. Alepoko argazkik die, argazki batzuk, famatuk egin dien argazki batzuk ez ditut jarri nahi izan, beste batzuk ezin ditut jarri, agentzia batenak dielako, eta edo esplikatuko dezeatikan ezin deten argazki hori jarri. Soinu ere bertakoa da, soinue Balint Hungariar lagun batek eman zizkidan soinua grabatzea eta bideoa grabatzea juntzan Alepora.
batzuk enkarguk jasotzen ditut, ez dakit nungo egunkarik nahi dola, ez dakit zetokitara jun, bideon edo argazki batzuk ateratzea. Eta beste bada nik erabakitzen dut toki batea jun. Normalen, enkargua baldin bada, lan guzti hori ia eginda dator. Hau da, nahi esaten dira, hotel untan ningo dezulo, eta gu nahi deguna da gai hauek jorratu. Orduan, gai horiek jorratzeko lana basteik ez daukezu. Osa, nik ez dauket ez abioiaren tiketa erosi beharrik, ez seguro egin beharrik, ez eta ezertxo ere. Aldiz, nik nire kabuz june baldin bade, Alepoko kasu hontan, adibidez, hasi banaiz kontaktatzen, batetik, kontuk egin bat ditu jun baino lehen hau. Eta tristea esatea baino alaxe da. Nik inbat dauzket, autonomo guzti bezala, baina freelance esaten da, autonomoa da, ezkenen oso hitz tristea da autonomoa. Egie da. Eta, asierre baiezko esaten da baita. Kontuk egin behar esaten ditut. Hau da, hegazkina zema balio diten, zema kostatuko don, bertan lo egitek zenbat balio don, bertako traduktore batek, itzultzaile batek zema balio don, eta argazkia ze preziotan da. Orduan, hori balantza baten jartzen dut. Eta esaten dut, bueno, lan egin barko ditut 8 edo 10 egun agentzia honentzako, nik nire lana egin nahi baldin badut. Ja, empate, guk empate deitzen dira horre bai. Bueno, pentsatzazue. Hori alde ekonomikotik. Alepora jutea, zan, Turkish Airlineseko biletea joan da etorri, 700 euro. Nik joaneko bakarrik hartu non. 900 da piko ordaindu non. Gero, frontera pasatzea, hau da, Turkiatik Kilis deitzen da hiri batetik, Alepora joatea, 40-45 minutu, 150 euro baliozon. Claro, erosi hartu behar dezu, konfiantzazko gidari bat, eta esango dizuna ez, hemendik ezintzea jun, hemendik jun behar geha, hemendik bidea ondo dakina. Bazeren horrelako autobus txikiola furgoneta horietakok, baina kausa kapazazien behai beti ruta berdin eramaten zuen, eta bai, azkenen $4 edo $5 zien, baina zu sartu zea toki batea inungo bisadori gabe eta ilegalki sartu zea. Eta claro, hartu ezu bide bat, esatezu, nik ezakit hor beste bide hortan zein aukituko eten, orduan, ordaindu barra dauzkezu, $150. Gero, lo egiteko bakarrik, ordaindu barra dauzkezu beste $100. Ez du esan nahi, jana izango dezunik. Gero, internet erabiltzeko egunen 10 minutu $20 die. Eta oso motel, 10 minutu horietan ematen ez dizuna, akabo. Argazkik ez dezu bialtzen. Orduan, egunen $200 gastatzen dituzu. Askotan ordaindu beharra daukezu, zonalde batea juteko, zeren zure gidariak ez daki zona hori nola dabilen, edo zein dagoen pareta horren atzean, orduan horrek ere ordaindu beharretzare. $200 gastatzen dituzu egunen, biletea eta kontatu gabe, $200 han egotek. Egunen, sortea baldin baneuken, $350 irabazten ditu. Horrezen nahi du, $350, ken, 150, hori apunta, garrantzitsu edat, $150. Eurotara kanbio eginda, 110 euro die. Orduan, lehenbizi alde ekonomikoa, esatezu, konpentsatzen dit, zenbat demora pasatu behar detor, errentable irtetzeko, zeini saldu behar diot, zeini ez. Gero, pixka bat, historiarean bertakoa, jakin behar dezu, ezin dezuzu parakaidista modun badare ala ere, ni Birmaniara horrela junitzen, tetzitzan bate gustado. Zer, irakurri, no es mejor plantarse allí, o la mitifikazio hori, no, plantarse allí y ver lo que hay y abres el corazón y todas esas cosas hippies, ¿no? No funciona. Eta, bueno, pixka bat, saiatzen naiz bertako literatura irakurtzen. Politika liburu baino gehiago literatura irakurtzen da. Usatzen zain literatura irakurtzea. Bertan, eta bertako batek bertako jendeari buruz idatzi dena. Askotan politikari buruz baino
politika liburu horiek baino askoz ere informazio gehiago ematen dizue, ohiturak. Politikak eskontatuko dizu, ez dakizen bagarren urtean, Al-Assaden aitak egintzon, firmatu zon, Boris Yeltsinen oinordeko kontatu bizkiztu gauza guzti horiek. Baina bertan nola mugitu behar dezun eta horrela literaturak askoz ere gehiago esango dizu. Orduan, kalkulo ekonomiko horiek egin, informazioa lortu, eta gero ja, lanen hasi. Bertara jun, eta baino bio gauza horiek oso garrantzitsu dira. Oso garrantzitsu. Hori zu informazio asko eduki dezakezu, eta bertara juten baldin bazea kalkulo horiek egin gabe, te has la gran hostia. Tristea da, ja ez da... Lehenago, zakit daukeu errezola bat, Vietnameko gerra, narea jun, eta ez pelikula kontatu digutena, eta ez, oso gauza hotza dago atzen. Pentsatu behar dezu, zen bagastu, pero gainea esatezu, bueno, nik hau irabaziko dut, hau gastatu ondoren, baina gero badakit, agentzik, tardatuko dola, 2 edo 3 hilabete nahi ordaintzen. Ni bueltatzen nahi zen momentutik 2 edo 3 hilabete baitetako badauket nahikoa diru. Eta normalen da, ez. Tordun hor dare guraso faktorea da.